Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Gaur Euskal Herriko postre baten inguruan hitz egingo dugu, oso gozoa eta oso tipikoa. Postre honen izena intxaur saltsa da. Prest zaude gastronomia klasikoan murgiltzeko? Zenekien duela hainbat urte gure arbasoek postre oso elikagarria eta oso simplea egin zutela. Intxaur saltsa belaunaldi igaro da gaurko mahaietara heldu arte. Haren izenak dioenez, intxaur saltsa, intxaurrez egindakoa. Postre hau egiteko 3 osagai nagusi behar ditugu. Intxaurrak, noski, azukrea eta esnea. Eta hauek dira pausoak zuk egin ahal izateko, oso erraza da. Lehenik eta behin esnea berotuko dugu. Ondoren intxaurrak txikituko ditugu eta bertan azukrea jarriko dugu. Egindako nahaste hau, azukreak eta intxaurrak esneari botako diogu. Eta behin osagai guztiak nahaztuta, beroan utziko ditugu. Krema gozo eta zaporetsua izan arte. Euskal etxeetan postre hau, batez ere Gabonetan, jaten da. Askorentzat haurtzaroko zaporea da. Eta hauek dira intxaur saltsaren 3 bitxikeria. Kaloria handiko postrea da. Gogor lan egiten zuten pertsonentzat perfektua zen, energia asko ematen baitzuen. Garai batean, luxuzko postrea izan zen. Intxaur oso gutxi zeudelako eta luxuzko produktutzat hartzen zutelako. Eta errezeta honek, gutxi gora bera, 100 urte baino gehiago ditu. Euskal Herriko gastronomiaren parte izan da. Eta zuk, intxaur saltsa probatu alduzu noizbait? Edo nahiago duzu zuk aldatzea? Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte!